Kaixo, gu Maili Lamberta Mikelga, teknologiako ikasiaga eta aurkeztu nahi da, torriga. Gure arazoa, trofeua jartzeko leku bat zinbertu denula zen, eta 15 zentimetro ju trofeuak, eta kilo eta erdi pixatzen jo. Gure eraikinaren abez paperez eginda daude, eskuadrak bezala eta oinarri eta goiko oinarriak kartoiaz eginda daude. Ikusten den bezala, 2 kilo aguantatzen ditu, eta baita nire pisua ere. Gure balorazioa da, koloreak ongi geratu zaizkigula eta oso resistentzia dela. Beraz, honekin bukatu ematen gure presentazioa.